Josean de Laoz, Uranga, Arratsaldeon eta eskerrik asko. Zuri. Zu zinen. Ja, baina... Orduko jendea badakiten. Orduko jendeak bai, baina gerora askotan ikusi ditugu irudiak eta hori, eta gerora irudiak ikusi dituztene, badakite, bata Iribar, bai, bestea Kortaberria, bai, baina... Ez que horiek ni baino importanteo zantzian, futbol taldetan da. Ja, eta horregatik zu... Zure oinekin geratu ginen. Claro, ni beti izkutuen ibili izan naiz da. Ja. Uranga, hau alda? Bai, hau da, bai. Hau nire arrebak egin zuen, Getarian, eta gero Getaritik ekarri nuen Donostira egun hartan, bai. Eta hau da, Atotxan gaur, 37 urte, atera zen eta erakutsi zen Ikurriña. Bai. Ja? Nola izan zen kontua? Ze burutazioa zure izan zen? Bai, nireia eta beste lagun batzuenak, baina oso jende gutxi zakien orduan hau egingo ginula. Eta bai, nahiko istilu esan zian, porque ni Donostira natorrela kontrol bat eukin nuan Ondarretako sarreran, eta gainez polizia gehatu nintzen, orduan Polizia Nazionala zian. Eta egia esateko, nahiko izkutatuta naukan Ikurriña hau, eta ez zuten aurkitu. Ez zuten aurkitu. Behitu zuen, kotxe guztia. Bai, non zen eukan? Ja gaur kontaliteke, ez? Bai, gaur, ja nire itzen delitua ja preskribitu da gola, ez? Pentsaz, zuzara abokatua? Lege kontuta zudakizu nik baino gehiago, baina? Hor, nik nakan orduan kotxe bat, Fiat Sport bat esaten dena, eta atzeko erruberak, zulo bat bezala. Eta sartu nuan soka txiki batekin, eta, karo, hona ez zuten ikusi. Ura ez zuten miatu, eta ez zuten ikusi? Bestela hau etzan gertatuko bestela. Bestela hau etzen pasako, Ja, nola diren gauzak, gaur, 37 urte, Ikurriña erakustea? Bai, orduan debekatu ez egoen. Hori da. Badakizute zentzan gure fraga lagun horren zezan zuan, La Ikurriña se legalizará por encima de cadáver, osate zuen, no? Ja. Lo que pasa es que jendearen bultzagatik eta beste jendien nahiagatik, azkenian legalizatu zen Ikurriña, claro. Ja. Baina, zuek burutazioa izan, zuk ze horrek burutazioa izan, arrebari eskatu zen nion egiteko. Zen egiten nolakoa zen Ikurriña eta hori, ze... Jakingo ez dugu, Ja. Ikurriña nolakoa den ez dakigu, Ja, ez dakit, baina... Nik gara jartan manitun, ja, 26-27 urte, eta, Ikurriña gure bandera zen, ez? Bai, baina kolorekin eta beti sortzen zen, aizu nola zen, zuek oso garri ginen, bai. Arrebak egin zuen, arrebak Josi egin zuen. Bai, orduan Getarian jostutzen ibiltzen zebatin ibiltzen zen, da egin zuen. Ja. Eta Iribarrek eta Kortaberriak ez zuten inolako problemari jarri? Nik Kortaberriakin lehenotik hitz egin nuan. Aste hartan, aste aurretik egunero hitz egite ginun, eta gainan ere launa handia da, eta orduan hala zen. Eta orduan etzan konbeni jende asko jakitea hau gertatuko zani, porque bestela etzan igual pasako. Osea, pixkat izkutuan, klandestinadian erabile bihar ginun. Eta orduan, nik Kortaberriakin aste guztian zehar hitz egin nuan, ze egin behar ginen. Lo que pasa es que Bilbaotarrak etzakien. Bilbaotarrak etzakiten nahiek ezer. Da, haiek orduan etorri zirenean kanpoa sartzea gutxi gura bera partido jolastu aurretik, pare bat ordu lehenotik horrela. Eta haiek etorri ziren bi ordu lehenotik, eta orduan Kortaberri eta Bilo joan ginen ben zehara, ben gelara, eta esan ginen, Iribarreri, uri ginula, iteko intenzioa, eta berbeak ados haudezten, da ez dezen, da orduan behak esan zuten, itzengo zutela bere beste jokaleiakin, eta erantzune emango zutela. Eta handik ordu lorde mate 10 minutu erantzune eman zuten, que baiet. Kedanak ados haudeztela Ikurriñatetzeko. Poza hartuko zenuen, ez? Bai, porque haiek esan baldin zuten ez, ze gertatuko zen. Hazen festa. Claro. Guk bai, eta haiek ez? Ja. Iribarren testigantza badaukagu, oso kerezpanago gainera, Iribarrek ez zuen Ikurriña eskuetan izan, ordura arte. Bai. Ordura arte, Ikurriña bat eskutan ez nuen, euki. Ikusi, bai, baina euki ez. Ja? Beraz, lehen da biziko zera zuen? Bueno, nik eukin, horren baino lehenotik egin eskutan Ikurriña. Zuk bai. Eta zuk eta Kortaberriak kontatu diguzu bezala, astebete lehenagota. Bai, gu lehenotik ja programatua egin. Bai. Kortaberriaren testigantza. Astebete lehenago, hartu genuen erabaki hori.
Erabaki hartu zen, jente gutxi zegoen tartean, ez? Garai hartan gauzak ez ziren bate errexak eta diskreziora izan behar zuen, ez? Ja, eta gero momentuan nola izan zen? Momentuan Atotxan, bertan barruan. Atea zinetenean eta... Bueno, nik orduan, ni ez nengoen konbokatua, Realen jolasten nuen, ez nengoen konbokatua, eta orduan nik esan nion Iriartei, orduan batak izunela esaten zen, agua milagrosa, baten bat lesionatzen baldin bazan, agua milagrosa teatzen zuten, ura eman, da ja sendatu egiten zen zituen. Eta poltz txiki bat zen, da poltz txiki hartan, egun hartan etzan, urera man, baizik ikurrina izkutatuta. Eta orduan ni jarri nintzen gradan, bueno, lehenbiziko zean filan, eta abek atera ziranean, nik salto egin nuan, handik atera nuan ikurrina, eta iribar da Kortaberri eman nion, eskutan, ateratzeko. Karo, ni ja kanpoan egoen, dezin nuan ja buelta egin, behakin jo nintzen kanpoan dira. Zer sentitu zenuten? Bueno, nahi iruditzen zait, une garrantzitsu esan zela, eta emozio handia, batez ere jendia ikusita zenola reazionatu zuan, jendeak, egia da, denak, zaudezela post, dena txaloka, batez ere adineko jendea negarrez, emozio handiakin, karo, horrelako gertaera bat etzan ezan behin. Eta bai, emozio handia. Atxonaren historiak esango du, gaztere batek, esango du, tira, ari dira hauek, ez? Bai. Garai bateko historiekin. Karo, oan legalizatu dago eta nahi iruditzen nuan danak, nik ikusten dut nien nuan ikurrina toalla bezala ondartza eramaten dela, askotan pena hartzen dut. Esaten, bueno, ez egit. Nahi iruditzen dira simbolo bat, ez? Simbolo bat, eta gainez Euskal Herrien simbolo bat, bueno, gure nortasunen simbolo bat. Eta hori toalla bezala eramatea, ondarreta eta neuskian jartzea, eta niri egia min pixkat egiten. Bai. Eta pañuelo bezala, eta... Bueno, pañuelo bezala segun ze festa da, bai. Ja. Nahi iruditzen garrantzi gehiago eman beharko ginukela... Hau zuzara, ez? Bai. Jesus, hau noizko da. Hau noizko da, aspalditxokoa, Bai. Ja. Orain ikusita hori argazki, orduan gainez hile luzia ebitzen nuanik. Ura gauzpetsua, Hile askonak anik orduan. Ja, orain horrekiko ditu nik, oiteir urteko ditu nik. Oiteir urte, hor, Bai. Ja, ona altzinen? Ez. Ez nintzen ona, ez. Lo que pasa es que orduan, orduko futbola orain gandik oso desberdina zen. Eta pixkat juvenietan destakatzen bat zinean, juten zinean Sanseat. Orduan Sansen destakatzen bat zinean pixkat, bihotzen zinean Realea. Ez da, orduan entzukon, orain nanbuzte dirurik, eta orduan Sansen destakatuta hilotzen zinean. Nere gara jan, 70an, hilo ginen Sansetik 5. Lehenbiziko taldea. Ez dut, ikurrinaren egun hartan, polizia izango zen, Atotxan, ez? Antzauden zai, ni hartzen zai. Ta? Ez, egia esateko, nahi iruditzen ez, egia da, hartu zutela, beak deitu zuten zentralea. Uri geho jakin dugu, momentu hartan. Eta zentraletik esan zioten ez egiteko, porque bestela montatu gozala kriston istiluak, ez egiteko. Baina, klaro, nik besteak gehatu zian, kanpoan jolasten da nik erten egin behar nuan. Eta ni pasa behar nuan, polizia zaudezen tartetik. Eta, klaro, hemen. Bai, hemen. Pasan izan tartetik, eta ber ze egingo zuen zai. Mina ez zuten ez egin, egun hartan. Ez zuten ez esan, da zera? Eta ikurrina? Ikurrina kanpordinan gehatu zen. Ja? Gero ez tekizen ekarreko zu. Eta gero bildu zenuten, da bizi da bentsat ikurrina, ez? Bai, dago. Historia hau guztia, Euskal Telebistak larumaterako prestatu duen saio batean, dokumental batean kontatuko da. Atotxako ikurrina ezkutua. Hauxe da ikurrina, oain dela gaur, oain dela 37 urte, Atotxan atera zutena, gizon honek pentsatu, eta gero Kortaberriarekin adostu, eta gero Iribarrekin, edo Atletikekoekin, eta gaur duela 37 urte, beste garai batzuk ziren, Bai. Polizia kontrolak eta denak pasata, Atotxa emozioz bete zuten gaur duela 37 urte. Hori guztia biltzen duen dokumentala, Euskal Telebistan, larumatean ikusi izango dugu. Uranga jauna, eskerrik asko. Txuri. Zemat ikurrina euskatzu etxean, gaur egun? Bakarra. Bakarra? Non daukazue? Non daukazue? Gordetar meioan.